Nik uste dut badagoela. Bale, jokatu dut zuen inoiz buira? Bai, azu bai, nik ez. Zuk ere bai? Bi profesional ditugu. Tenisera, bueno, badakizu txugera nola dan. Zuk eman, ez? Zu hemengoa, eskerrekoa. Eta zuen izena parkatu? Aizea, Álvaro Aizea eta Álvaro, Sampras eta Becker. Zu Aizea eskerreko izango da eta gorria Álvaro. Bai, bai, hori da, bakarra da, zu errazei. Bai, prest? Eman honi? Bai, gorriari? Eta pertsogariak puntukan, venga. Hori kolpea, hori da figura. Gaindituko alda bezarearen muga. Aizea otela basurea batar ura. Zurearen lekuan ez dote egon gura. Momentuz ari dira dialogo fasean. Ni nintzen astekoa bigarren klasean. Aizeari Juan Jako pelota pasean. Baina mejorauko da urrengo fasean. Eske zure abatarra abusoitxoa da. Paizera azalpena emun ez dauara. Guzurra esaten dago naita behar bada. Álvaro azalpen gutxi sakea atara. Jatorregia dugu nire abatarra. Jatorregia eta tenisean txarra. Belatzaren begia zapaldu du marra. Ez aldaukie biek entrenau beharra. Benga aizea emon baina emon gogor. Abatarra zurekin portatu da jator. Erabilirrak eta ez egon beira hor. Honek izan behar dira ononak derrigor. Orain arte izan da kalentamentua. Orain hartuko da beta fundamentua. Aizeak harrapau dausakeko puntua. Benga ala demostrau zuen talentua. Berak pelota jota, berak esan toma. Horrelaxe izaten da sarri golpe ona. Egin behar deuzkue partida bat ona. Abatarrak behar leukezuk daukazun gona. Kostatu behar zitzaion Wimbledon mugitzen. Bera akaso ez da zelaian kabitzen. Luzarotxoari dira gaur hauek zerbitzen. Igual hasiko ziren alkarrezagutzen. Eta arriskutsua izan daiteke hau. Bueno, hemendik lige bat sortuko da ditau. Tenistak minifalda beheroan behar dau. Hau, Álvaro irabazi dau, 10 eta 4. Badakit tenisean ez dala horrela. Korregidu ezazu hain fallo itzela. Baina 15 norbaitek rimatu daizela. Uste dut zet guztiak aizeanak direla. 15 dira 30. Partida on baterako igual tantuak lar. Honek tantu askorik ez da behin behar. Goizeko 12etan zita dago bihar. Bueno, amaitu dagigun tenis partidua.
Pena ez jokatzea azeran dirua. Bakotxak goratzen dau gaur bere burua. Berak amaitu nahi ez hau da apurua. Eguraldia ona eta partida bebai. Sanamesera ez dau inor bejoan nahi. Pelotari begira biok lasai. Zorionak aizea honen azara bai. Txalo, biba, zaizea taloaren zat. Ezkerrik asko, Arnaldo Marroia, oso no bertolaria. Bueno, amets,